Nahi duzu? Bale, aratzi bat. Venga, gurekin hemen atzeko egin selfie bat eta gu atzean. Buelta eman eta... Zer jartzen dugu? Nahi duzuna? Eta Da, ez da, bain bai. Gero esango diguzu zenbat like dituen. Bale, gero ikusiko. Irati edo panto? Zer nahiago duzu? Berdin zait. Normali lagunak irati ditzen gata beste atzu panto, pues, bueno. Aurrean dugun irati eta panto, berdinak dira? Jendek usten do askotan, jendek sare sozialak erabiltzen ditu, baita ere, bere alterrego bat diteko, bere pertsona bat, eta gero, realitatean ikusten da zuenen, beste pertsona guztiz diferentea da. Banei arrebes pasatzen zuten. Ni Twitterren, ni izaten nintzen, panto izenak ez, baina irati, normal. Eta gero, juerretan askotan jendek galetzen dut, zu, Twitterreko atzea, eta bai, eta que fuerte iguala zea. Eta nola iguala nahitzela. Ni sare soziala biltzen dut, ni naizena adieraztuko edola, eta ni realitatean pertsona iguala nahiz. Jarraitzaileak izateak ze eragin dauka? Naturatasunez, nahi ez gauza bat ola, ximaz. Ze eragin? Asera maila harritu egiten zu. Gero ja, bai pentsatzen zu iguala, asera, beste jendek lehizein, eta gaina jartzen zuten tontakerikin, eta hola mundu guztik ez kaken godun ere biztu guztia, bueno. Azkenen nire bai pertsona oso irekiena, eta normalen kanporako jena, eta dena esaten dut orduan, ez da problema hundi bat netzako ez dara. Pertsona bat ez balen baduke autoestima bat, o ez balen baduke segurtasun bat, askotz gaztegoa da, bai, porque, adinak azkenen bai egiten du, jolin, depende zestaten zuten, aldezu kriston bajoia izan. Ni gorputzan komplejoa aldin baduket, eta derrepente tortzen alin bat esatea, juntzaitez gimnasiora, joder, edo beste zer gauzekin, Ze imaginau buru naste bat alin badukazu, alimentazio naste bat edo olako zerbait, autoestima gabe harrapatzen baizu, sare sozialak, eurre. Uste duzu emakumeen kasuan esposizio maila askoz ere handiagoa dela? Zu gizona izan adibidez, ez beti, baina normalen komentario bat jartzen duzu, eta jendea zagoa doz, eta horrei erantzuten duzu, bale, erantzungo izu esaten tontoa zea, edo ez dakit. Eta emakumeen kasun, da gehiago zure gorputzak entzartzen diala, o zure aurpeiakin, con esa cara, no sé qué, edo con ese cuerpo, bete al gimnasio, edo erantzun horiek, ez? Beti emakumea da, eman behar hori, gorputza, aurpegia, irudia. Indarkeria matxista da? Bai, bai. Ez azkenen da hori, emakumeak ematen du izan barri ala danak, edertasun kanoetan sartzea, ezakitze, eta hortik aratau ez dago ezer gehiago, ez? Zure pentsamenduk, ze importa du. Eta gizonen kasuan, diferentea izatea da. Sare soziala da gizartean ispilu bat bezala, ez? Gure gizartea dena, gure gizartean balorea, gure gizartean pertsonalidadea izateko hori dana, sare sozialetan hola ematen da, en plan, bum! Eta emakumeen kasuan, karo, matxismoa badago, erasoak, irainak, emakumeen gorputzatik epaitza. Emakumeek esaten duenagatik epaitza, eta horako gauzak asko dago. Eta jendea jaso ditu gauza, fotopoia bat bidaltzea, eta horako gauzak hola pasatzea. Ez duzu pentsatu inoiz, kenduko ditut sareak? Ez, azkenen, zu ez izan behar, ez duzu prebenitun behar zerbait, gero hori jasoko etalako. Arazoak bera daka. Zu niri molestatzea tortzen batzea, zu niri tortzen batzea, hori algea geha, beta ezakitze, eta hori inkomodo jartzen pertsona, problema ezan erea, problema zurea da. Nik ez utziko guztua nahon gauza bat egiteai, zu hori esamar bat dira zu, ez? Adibidez, Instagram geozta negatiboago irutzen zaite. Ze aida hori irudia garrantzi asko ematen zaio, eta gehiago filtro bat gabe, eta nahi bai pasatzen zaite, ni beti argatzi bat egotze eta filtroa jartzen dut. Eta azkenen da hori pixkat, zure irudiakin ez obsession hau, baina beti perfektu ateratzea, posa izatea, ezakitze. Eta hori kaltegarria izan daiteke? Bai,
Ze azkenen daukezu presio bat, zure buruakin, hola izan mana ez, hau inbardet, ez dakizte, hau eskutatu bardet, ez dela gustatzen, hau ezakizte, eta pixkat irudi perfektua sortzen zailatzen zea. Zuk egin duzun argazki horretan, posadoa kalkulatuta zeneukan. Bai. Filtroa sartu diozu? Zen? Filtroa sartu diozu? Bai, filtroakin jarri ez, bai. Nire esaten dut, horretan. Orduan presio guzti hau zuk zure buruan bizi izan duzu? Nik uste bauketela maila baten presioa. Ez gehiagi, egia da bai, lehenoa izan zutena bai, nik uste, nik zuberra naiz nire buruakin edola, autoestima buket, autokontzeptua buket, ez dakit azkenen pertsona bat nahi, no? Eta gizarte honetan bizi naiz, eta gizarte honetako presioak, hauzket, noski, bai. Badu bere alde txorra eta badu bere alde ona, ez? Nire adidez Twitterrek eman diana izan da, hori, pixkat, nire pentsamenduk, ateatzeko modu bat, ez? Eta zabaltzea, jende askori zabaltzea. Joi da, nik uste auketela hori ideia batzu kreatiboak edo ezak eta pum, jartzen dut, eta batzutan igual ikusten zuen horbait, Twitterren edo jarretzen duzula, eta esaten zu, super ondo erortzeit, edo ezak eta igual aurkitzen zea, eta ondo estutzea, eta lagunak iten zea, pixkat hola, ez? Nik uste, sare soziale gabe, eremu soziala mugatuko geratzea. Laiken bat edo retuiten bat badaukagu? Hor bilatuko dut. Bale, euske, 6 me gusta, baingo. 6 like? Edo 6 gustoko. Oso ondo. Ni hasiko naiz, zure perfila jarraitzen. Bale.